Haupa, ni naiz Nahia, 26 urte ditut eta Ziburun bizi naiz. Ni naiz adoptatua Afrikatik. Sortu naizelaik nire ama hilda, banuen 6 nahi eta 2 aizpa. Eta nire aita bakarrik zen, ez zonan ni altxiki, bazko tipi-tipiari baini zen. Eskualeriko familia bat, etorri da, ohandarat, adoptatziat aurra bat eta ni zen. Nik nire lehenbiziko galdera zen izan zuk nahi duzun izatea. Bede uste dut. Ez naiz ongi mutil bat bezala, nire bihurtzen ez naiz ulertzen. Lagunak jarau nola izan ulertzen. Ebe naiz ulertzen mutil bat bezala. Uste dut, nahi dutela emaztiki bat bezala izan. Ez da problema bat, beratze dute bakizu, begi batekin nola. Zortako nola den. Ikusi guzun halen hori, neska bat da, mutxil bat da. Orduan hori, batzuetan haitzen dut bakizue, begi batzuk liberatzen gibiletik, hola, bakizu, kexatua pixkat. Lana da bizizia irabazteko. Eta ngoa eta ezagatu nahi zura, nire nausiari, entzun. Eta orzen nahi zen mazik ebel bezala. Eta begiratu nahu eta janau nola mazik ebel bezala. Bakan diot, mazik ebel bezala, janau ire eta ikusiko dut. Torren naiz, elegantia, garbi-garbia, hop, eta janau bombadoz. Si Nahia fait bien son travail au niveau technique, je pense que sa vie personnelle n'affecte pas particulièrement la clientèle, dans la mesure où le respect de la confidentialité qui est à la base de notre métier est respecté par tout un chacun. Ça ne pose pas de difficulté. Nik nahi nuke erranden eri, izan zaite libro zuenkin eta izan nahi duzena.